foru gobernu honek ez dauka EH Bildurekin adosteko inongo asmorik. Eta ez da egia, eta gehiago esango nuke, makina bat aldiz, azken urtebete honetan, behin baino gehiagotan, bitan baino gehiagotan, ikusi dugu nola, Diputazioko ordezkariak, Oiarbide Andereak, erreibindikatu nahi izan duen, espreski, eta balorean jarri nahi izan duen 2016ko foru araua onartu zenean, ganbara honetan lortutako adostasuna. Egia da, baten batzuk, EH Bilduk eta Podemosek, abstentzioaren bitartez adierazitakoa. Hau da, demagun, adostasun epela. Eta Oiarbide Andereak hori balioan jarri izan nahi izan duen bakoitzian eta bakoitzian ikusi ditugu Podemoseko eta EH Bilduko bozemaleak ukatzen horrelakorik zegoenik. Eta justu kontrako jarrera adierazten. Behin eta berriz hemen ez da Diputazioak ez daukala adosteko asmorik. Hemen argi dagoena da, baten batzuk neurri txiki batean horrelako asmorik izan bazuten ere, erabaki dutela asmo horrek kadukatu egin duela. Eta orain beste movida batean dabiltzala.